Euskara praktikatzeko aukera ezberdinak dagoz Berbalagunen Gernika Lumon, hain zuzen ere Gernika Lumoko Berbalagunetik ikastaro osoan zehar egingo dabezan Berbalaguneko ekimenak zehaztu dabe. Ibai Urrutiak, Berbalaguneko kideak, aitatu dauz zehetasun guztiak, izena emotea doanik dala. Esan dau eta besteak beste mintzataldeak, guraso lagun fenomenoa, sede talde ezberdinak, ekintzak edota abantaiak egongo dirala azpimarratu dauz. Bueno, Gernika Lumoko Berbalagunetik ja abiatu dugu 2025-2026 ikasturtie, eta dakizuen moduen Berbalagun Gerniken eta beste hainbat herritan antolatzen den ekimena da, eta honen helburu nagusia da jentiek euskara zeitzeko leku eta giro erosoak topetie. Horretarako guk aurton 10 talde desberdin, edo 10 mintzatalde desberdin abiatu doguz, eta bai ordutegi zein egutegi desberdinetaz. Iez martxa jarri gendun adibidez, oinez hilego taldie, aste azken arratzaldetan elkartzen dire, eta ordu bete, ordu tardi inguru, astero, oinez bueltatxu bete moten dabe Gernike ingurutik. Eta gero ohikoak diren taldiek goizetan asko kafe bat hartzeko elkartzen dire, edota albistien inguruen berrizen inguruen berbaitzeko, esate baterako ostegun goizetakoa. Da gero arratzaldetakoak antzeko funtzionamentu edekie, eta beste batzuk adibidez ostegun iluntzetako gehiago joaten dire, tabernatara do, batzutan nosbeinka pintxopoteo goten dalako, eta aprobet beste estilo bateko taldi da. Orduen, ordutegi zein giro desberdinetarako taldiek dekoguz Gerniken. Horretaz gain, mintzataldiez gain, Gernikeko Berbalagunetik antolatzen dugu beste hainbat ekintza. Oso ezagune da adibidez Mendierterena. Azaroan lehenengo aingo dugu, eta gero aurre ikusten da, hilero ibilbide desberdin bat eitxe Gernike inguruko lurretatik eta herrizetatik, eta ibilbide desberdinak eitxe. Gero ez jakin bai, hileroko txapelketie, 15 galdera osatutakoa, eta aurton eskuragarriuko dozue bai taberna, zein establezimendu desberdinetan, kiroldek izen, liburuteg izen, eta sarizek bere horretan mantentzen duguz. Así que, ia laster, 2 aste barru, ia lehenengo alie euko dozue, betetako. Eta aurtongo berrikuntzarik edo espero dugu, hitzaldi eta tailerrak osatzie, igez ikusi gendun, da indala 2 urte oso harrera hona ukibela, eta aurton bide horretatik jarraitzie espero dugu, arlo desberdina jorratuz. Eta horren inguruko informazio gehiago aurrera duko dugu, onino sarratzen gabizelako proposamenak. Eta laster, Euskararen egune dalata, 11 orduko irakurraldi euko dugu abenduaren 3. Eta horren inguruko informazioa eta datu gehiago aurrera jakinaraziko dugu Berbalagunetik. Baina hori, parte hartu gure badozu, gurekin jarri harremanetan. 10 talde, mintzatalde egon arren, kopuru aldetik danetarikoa dekoguz. Adibidez bada 5-6-7 taldiek dauz, baina bestalde batetik badekoguz talde ugari jauak. Topea, hau 10 kidekoa izen alda. Da saiatzen gara beti talde guzti horretan bidelagun esaten dotzagun rol hori bermatzera. Bidelagunek die, alde batetik euskara maila jasoago da altuagoa dekienak, eta talde horretako apurbete gidaritza doraten da dena. Gidaritza zentzue ez eurek direla markatzen da dena ritmoa, gehiago zalantzak edota trabatzen da nor laguntzeko prest dauen hori. Horregaitzik, animetan dugu euskara hobetu, praktikatu nahi da ben edonor, baina baita euskara ikaste prozesuen dauzen horreri laguntzeko prest dauzenak bai.
mintzodromoak igeze hiru antolatu gendu zen, hori normalin ja urte barritik aurrera izeten da, otsaile, martxoan, eta gero beste bat baia ikasturte amaiera arantza, eta bai, aukera egokiz izeten da, mintzatalde desberdinek elkartzeko, eta euskaltegizetako ikasliek bebai. Igeze oso harrera hona eukiben hiru mintzodromo horrek, eta ia aurton be holan jarraitzen dugun, eta 20 pertsona inguruko kopuru hori be handitzen dugun. Azkenean oso esperientzi politxe izaten da bertaratzen dien danantzako. Aipatu dut giro desberdina, baina adinek be zerikusi handizedeko talde horretan. Batzutan, batez be goizetako da, igual adin nagusietako taldiek dire, baina gero arratzaldeetakoatan eta ja gazti hauak belkartzen dire, eta lehen aipatu duten ostegun iluntze horretakoan, ezate baterako nahiko talde gaztie da. Eta guk berbalaguneko kidiok be, jentik izena moten da benek, saiatzen gara, holako ezaugarriak kontutan hartzen, bai, adine, zaletasune, ordutegize, orduen ez da baitzakirik ez parte hartzeko.